Nobia Salcedo Fundazioak gazten integrazio profesionalean bikaintasuna aitortzen duten sariak banandu ditu. Sariek gazteak lan merkatuan sartzean baldintzak onak eskaintzen dituzten enpresa, pertsona eta instituzioen lana eskertzen dute. Laugarren edizio honetan, Jose Manuel Perikles, BBVA Fundazioaren presidentea, Jose Ángel Sánchez Asiain, eta Faktor CO2 eta IK Consult enpresak saridunak izan dira. Zuen izena, urrezko letrekin idazten dugu, zuen lana gizarte guztiaren mesedetan doalako. Gazte enplegua gaur dugun erronka handienetako bat da, eta nire gobernuak neurriak hartzen ari da bide honetan. Neurri sendoak, baina ez da nahikoa. Azken asteetako mobilizazioak horrela erakutsi dute. Gure gazteak egiten ditugun politiketan sartu behar ditugu. Bere partaidetza bilatu hain urrun ikusten duten sistema hau beraiena dela erakusteko. Eduard Punset izan da epaimahaikoen buru, idazlea eta zientzia zabaltzailean zuzen ere. Honek, sariak eman ostean, saridunekin solasaldia izan du, hauen proiektuen eta enpresa ereduen gainean.